Orazione igandeko. Misericordiaz bete ziraden iaun estia, otoi entzun jasadazu neure orazionia. Bizin izan artian eta erioko punduian, zuk idazu otoi oso neure endelgamenduia. Alteratu gabetarik zure fede zainduian. Gauzen untza egiteko neure azken finian. Eta orduian, zuk idazu indar eta gratia. Bekatu je zukeiteko bidedudan doluia. Perfektuki egiteko neure konfesionia. Neure bekatu jez oroz dudan barkamenduia. Bai, digneki errezibi zure gorputz zainduia, baietare behar diren bertze sagramenduiak. Etxai gaiza jinen baita tentazera orduian. Nontik enganan eroien bere arte guziaz. Otoi jauna engustatu lagun zure zainduiak, enetzaiak benzi enazan neure azken finian. Ene harima orduan, ar otoi zure glorian. Nola baita redemitu zure odol zainduiaz. Eta nik han dakusadan zure begitartia eta zainduieki lauda zure maiestatia. Goitz eta ratz egiten duk buluz eta bestizia, gorputzaren zerbitzutan barazkari afaria. Arimaren salbatzeko jenkoaren ohorian, ezaiala, otoi, neke gauza hoien egitia. Egun oro ezin bada, aste oroz igandian. Gure artian aur dakusat itzutartzun handia. Nola dugun zerbizatzen han bat gure etzaia. Jainkoa deskonozi gure salbatzailea eta orok ezagutzen dela bidegabia.